esan dugu moduan, proposiziorik ez daudenez, orain argibide sustapen eta kontrola atalean sartzen gara. Beraz, hauze da presazko mozioak aurkezteko momentua. Presazko mozio horik balego, guk baditugu. Bai? Pare bat? Zuek ere bai? Zuek ere bai badaukazu presazko mozioa. Beraz, naiz eta ordenantzan eta legean hori zehaztu ez, normalean talderik txikienera gobernu talderako orden hori jarraituz zuei emango dizu egintza. Comentamos en la Junta de Portavoces del viernes, el día 3 de diciembre es el Día Internacional de Euskera y por eso nosotros pretendíamos presentar una proposición que después de los problemas técnicos habidos en el Ayuntamiento no ha habido posibilidad de hacerlo de otra manera. Entonces, para que no se quede sin reconocer ese día, nosotros presentamos esta moción de urgencia. ¿Procedo a leerla o tenemos todos los grupos? Lehenengo eta behin beti da prozedura bera. Lehenengo eta behin beti urgentzizkoa den gala ez bozkatu egin behar da eta ondoren testua bere irakurtzen da. Beraz, zelan tratatu da? Hori da, gehiengo osoz, urgentzizko mozioak horrelazkoak dira. Orduan, mozio, titulo, Euskararen eguna 2013, Eusko Abertzalen Euskararen egunaren 2013ko proposamena gai ordenean sartzearen aldeko bozkak. Tal y como estaba diciendo anteriormente, el viernes en la Junta de Portavoces propusimos esta proposición sobre el Día de Euskera para el día 3 de diciembre. Por razones técnicas, como bien ha explicado al inicio la alcaldesa, pues no se ha podido hacer de otra manera. Entonces, si consideráis que la leo y si la tenemos todos, vale. Euskararen eguna 2013. Abenduaren 3 Euskararen nazioarteko eguna da. Euskararen balio unibertsala aldarrikatzeko eguna da. Eta euskararentzat beste hizkuntzen artean dagokion tokia aldarrikatzeko eguna. Gure herri artean bere tokia behar duen bezala, hizkuntzak ere bere aurkitu behar du hizkuntza artean. Handikeriazko menturarik gabe, iraupena eta hazkuntza segurtatzeko behar adinako tokia. Koldo Mitxelunak esan da. Ospatzeko eguna eta konpromisoak hartzeko eguna da abenduaren 3. Ospatzeko eguna da Euskararen bilakaera munduan eredutzat hartzen baita. Euskarak oroar aurrerakada handia puntu erdi urteko egindu azken 3 hamarkadotan inoiz izan duen hiztun gehiago ditu eta gizarte bizitzako esparru ugaritan gorakadoa, Euskararen erabilera. Horietako hainbatetan hizkuntza erabat ezezaguna izan den arren. Ospatzekoa ere bada, Euskararen 30 urteetako aurrebidean erabakigarria izan den kontsentsu sozial eta politiko zabala erdietzi izana. Adostasun hori bera baita. Azken batean, hizkuntza politika integratzaile baten giltzarri nagusia. Konpromisoak hartzeko eguna da. Oraindik ere, asko dugulako egiteko euskara ondoan dituen hizkuntza bien berdintasun sozialera heltzen nahi badugu.
Gero eta gizarte elebidunago baten bagaude ere. Euskarak bidea egin beharra dauka oraindik, elebitasun orekatura iristeko. Eta horretarako, ezinbestekoena euskararen sustapena ardatz nagusi hartuta, hizkuntzen eta hiztunen arteko bizikidetzara eramango gaituzten ekimen eta praktika adostu eta demokratikoak bultzatu eta gauzatzea da. Kontuan izanik, beti ere, erabilera dela euskararen eta beste edozein hizkuntzaren bizi-indarren erregai bakarra. Guk, udaltalde honek, euskararen nazioarteko egunean, gure gogoa adierazi nahi dugu, euskarak gure egunerokotasunean gero eta toki gehiago har dezan. Eta herritarrak animatu nahi ditugu euskara gero eta gehiago erabiltzeko. Ohiko eginkizun eta egoeratarako hizkuntza izan dezaten. Jakinok gero eta gehiago erabil dezaten, eta ez dakitenek euskarara hurbiltzeko urratsak eman ditzaten. Horra euskararen geroak eta bizi-indarra bermatzeko ezinbesteko ekinbidea, gutariko bakoitzaren ardura da. Hori guztiagatik udal honen konpromisoa hartzen du. Gure herritarrei udal administrazioarekin dituzten harremanetan nahi duten hizkuntza erabiltzeko aukera bermatzeko. Herritarren eskubideak bermatzea eta defendatzea gizarte aurreratu eta demokratikoen ezaugarri nagusitakoa den gurean. Gure udalak bermatu eta defendatu beharreko eskubidetzat jotzen baitu hizkuntza eskubidea bera ere. Euskara gero eta gehiago udal honetan lan hizkuntza izateko. Udalean euskararen erabilera sustatu eta bermatuz. Alkate eta zinegotziek euskararen erabileraren aldeko jarrera erakutziz. Eta euskaraz jarduteko gai diren herri langileek bere lanean euskararen erabilera areagotuz. Abenduaren 11-ko 5. plangintzaldiari dagokien euskara plana egina izateko. Herritarrengan euskararen aldeko atxikimendua sendotzea helburu duten ekintzak bideratzeko. Euskararen aldeko jarrerak sustatzeko eta herritarrak euskararen munduez disfrutatzera animatzeko. Euskararen erabilera bereziki gazteen artean eta eremu ez formaletan sendotzeko ekimenak planifikatu eta gauzatzeko. Euskara biziberritu eta sustatzeko plangintza orokorraren baitan. Udal honen baitan eta gure udalerrian euskararen sustapenerako ekimen eta politikoen inguruko adostasun sozial eta politiko zabal eta sakonena bilatzeko. Gida guk presatzen grauko proposizioa. Ez da beratze txandan, Berta, zerbait esateko? El euskera, junto con el castellano forman parte del patrimonio lingüístico y cultural de los vascos, patrimonio que debemos tratar de preservar. Es cierto que el euskera se encuentra en situación de minoría, pero no es menos cierto que se ha avanzado de forma notable en los últimos años. En cualquier caso, creo procedente establecer una distinción entre el euskera como lengua y las políticas lingüísticas que acompañan al idioma promovidas por el nacionalismo. Si bien vamos a apoyar la moción presentada por el Partido Nacionalista Vasco, discrepamos en que las políticas lingüísticas mantenidas hasta ahora hayan sido integradoras. Preferimos quedarnos con el punto 6 de la moción y articular de cara al futuro una política lingüística basada en un profundo consenso social y político mayor del que ha existido hasta la fecha. La moción presentada, entendemos que el euskera necesita de consensos que generen apegos y no desapegos y de políticas que generen adhesiones y no deserciones. Por tanto, y a pesar de no estar de acuerdo con su literalidad, votamos a favor. ¿Esa? Sí.
Afortunadamente, algunos de los viejos conflictos generados y enconados durante años de dictadura vividos en España durante el siglo pasado han ido encontrando cauces de solución en el Estado Social y Democrático de Derecho que se inauguró con la Constitución de 1978, ya hace 35 años. Tras años de injusta y absurda represión lingüística, cultural y social y económica, el apartado segundo del artículo 3º de la Constitución reconocía, nada menos que en su título preliminar, la oficialidad de las lenguas españolas distintas del castellano. Reconocimiento que en el caso del euskera se plasmó en el artículo 6 del Estatuto de Autonomía del 18 de diciembre de 1979. Queremos recordar ese texto que dice: el euskera, lengua propia del pueblo vasco, tendrá, como el castellano, carácter de lengua oficial en Euskadi y todos sus habitantes tienen el derecho a conocer y a usar ambas lenguas. Y las instituciones, teniendo en cuenta la diversidad sociolingüística de sus habitantes, garantizarán el uso de ambas lenguas sin que nadie pueda ser discriminado por razón de la lengua. ¿Alguien puede a fecha de hoy no reconocer el inmenso avance que ha tenido lugar a este respecto? Haría falta una gran ofuscación, una mala voluntad o un fanatismo incompatible con un pensamiento mínimamente democrático. Hecha esta matización, votaremos a favor de la moción. Bueno, ni mozioaren inguruan zer esan baino lehenago oso harrituta gaitu nazenez komentatzea euskara ez dela lengua española diferente al castellano. Pero bueno, dicho esta puntualización euskararen nazioarteko eguna, abenduak 3, hori da mozioaren inguruko gaia, eta bakarrik komentatzea gehiengoarekin ados egonda, 3. puntuan aipatzen dozuela, 5. plangiltzaldia eta onartuta daukaguia da, beraz ez deko zentzurik agertzea mozioan, hori onartu egin dugun gauza bat da, beraz beste barik. Bueno, honekin puntua bozkatuko dugu. Beraz, Eusko Abertzaleen Euskararen eguna 2013ko puntu honen aldeko bozkak, kontrako bozkak eta abstentzioak. Beraz, gaia onartzen da, kontatu da,